eta novela honetan ez da inor hiltzen, inork ez du inor hiltzen, eta pentsatzen dut jende guztiak ikusiko duela maitasun novela bat bezala, naiz eta ideia beste leku batetik atera, ideia atera zen literatur iruzur batetik, ez dut esan nahi zein jende asko ezagutzen du, eta ez dut esan nahi nor den autorea, eta gainera hilda dago, eta lagun batek esan zian bezala hildakoak bakian utzi behar dira. Baina gaia interesatu zitzaidan, jende askok zekien, hor zegoela eta autorea bizirik zegoenean ere inork ez zuen horretaz hitz egin nahi, nolabait ezkutatuko baliz bezala. Eta horregatik, horren inguruan idatzi nahi nuen. Hasiera batean, pentsatu nuen, agian ez zala oso novela luzea izango, zen bueno, tesi doktorala bukatu eta gero, eta ez fikziozko liburuak idatzi ondoren, pixka bat desentrenatuta nengoela, trilogiako 3. novela hori idazteko, eta pentsatu, gauza errez bat hartuko dut, hau ez da oso zer izango, eta nahiko azkar bukatuko dudala uste dut, ezta? Eta, bueno, ez da horrela gertatu, gero luzatu intzait. Literatur iruzur hori edo histori hori zerbaitetan kokatu behar nuen. Bestela saiakera bat agertuko litzateke edo idatziko nuen berriz ere, ezta? Eta orduan, bueno, hasi nintzen pentsatzen, gizon gazte bat, 40etara iristen ari dana, neska gazteago bat, 10 bat urte gazteagoa, eta neska bat hasi nintzen fitxak egiten pertsonei buruz, normalean egiten ez duena, dana beti buruan izaten duen, eta honetan hasi nintzen pertsonaia bakoitzaren biografia idazten, eta naiz eta batzutan pertsonaia batzuk ezagertu novelan, ezta? Eta poliki-poliki historia hori nagusitu egin zitzaidan, eta gai literari hori pixka bigarren maila batean gelditu da. Naiz eta novelan garrantzia handia izan, niretzat behintzat, behar bada, jendeak ahaztu egingo du, jendeak behar bada irakurtzen duenean, maitasun historia hori ikusiko du eta segurazki nahiago du horretaz agian bestea etzaio gehiagia jola, ezta? Eta